Lehenbiziko egunak ez dira erosoak, gaizki behitzen dit ume errezelosoak, bere notak zeuzkanak hain gora jasoak, pasa ditugu gela ta pasillo osoak, nundu bere kabian nere umetxoak, nundu bere kabian nere umetxoak. Kabitik aterean nago ala fede, residentzian nago ta hori mesede, hain ederra da zabait zuri poste berde, nola ibiliko naiz arrasaten trebe, laguntzen badidazu komunera ere, laguntzen badidazu komunera ere. Martxa berbera dugu, iaz eta aurten, uxokume pila bat kabitik nola irten. Ama eporri zaigu autaura esaten, galtzer dietak takoi pose loba baten, eta semeak ez du mediaik ematen, eta semeak ez du mediaik ematen. Idazkari hau zer da, ez planta eta ez sen, hau behar bezalako itxura batetzen, gero gaztetxo asko makarrila antzen, zu seguru altzaude karrera hau zer den, nik jende raro asko ikusten dut hemen, nik jende raro asko ikusten dut hemen. Batek erdi hautsita darama txamarra, besteak ere dauka itxura makarra, bata da lodia eta bestea meharra, baino hauekin daukat biziraun beharra, ama hemen zuzera arraro bakarra, ama hemen zuzera arraro bakarra. Semeak egin dio bizitzari muzin, residentziara doa handik irten ezin. Bazkari kaskarra ta barrai ezin egin, alare pozik dago etxetik aldegin. Ama hori baneuka, tengo nuke berdin. Ama hori baneuka, tengo nuke berdin. Fundamentun sartzeko bazen duen garaia, baina ibilbidea ez da ainalaia. Komedoretik pasata ikusi dut maia, horko patxaran whisky pastilla eta gaia, hau alda peritotan lehen ikasgaia, hau alda peritotan lehen ikasgaia. Bai bizitzan ikasi behar da horrela, residentziak daukan prezio itzela, merkeago irtengo zitzaizun hotela,
Txorixoa hotza dago, kroketa epela, esan izun lehioan hasi nahi nuela. Esan izun lehioan hasi nahi nuela. Ara ume txikiak utzi du etxea, baina badu karneta ta badu kotxea. Hauen helburua zen matrikulatzea, nik txintxo beteko dut izenan trantzea, baldin da lortzen badut ama isiltzea. Baldin da lortzen badut ama isiltzea.